Imanol Raio, eskerrik asko, txapen gonbidapena onartzatik. Eskerrik asko zuei. Bueno, Urnietako arte eszenikoen gunean gaude, Sarobe arte eszenikoen gunean. Eta ondoko herria Andoain da. Zure ibilbidean markatxo bat izan da, ez? Andoaingo zine eta bideo eskolan ikasi izana, hemen ere ikasi izana. Zer sentitzen duzu hainbeste urte eta gero berriro Sarobeen sartzean? 20 urte igual, 20 urte ez, baina 18 bai, hemen ez nagola, eta begira, elkarrizketa bat egiteko itzultzea ez dago gaizki. Bai, lehendabizi Andoainen ikasi nuen, nik uste 2002-2003 hortan, eta Andoain amaitu ondoren ja Golemen hasi nintzen lanean, zinea proiektatzen. Beti tartekatu izan ditut bi ogibide horiek ez, zinemagintza eta zineproiekzioa bi aldetan egotearen hori nik uste osasungarria dela ez. Eta jan lanean nengola, batean bakizu lehen nora izten ziren etxera gutun publizitario hauek, folleto hauek eta triptikoak, eta hemen kurtso bat zegoela, eta amak esan zidak, apuntatu, eta Mitxel Gaztan gidoigintza irakasten zuela. Eta horrela izan zen, eta hemen Urnietan beste urte, terdi bi urte izan ziren, ja lanarekin ere tartekatzen. Eta oso gustora, gainera Mitxelekin ere oso adiskidetasun luzea izan dut, oraindik elkarrekin ere lan egin izan dugu ere bai, eta, en fin. Zure filmetan ere nolabait parte hartu du, ez? Ezakit, esan nahi dut, laguntzaile edo aholkulari edo, ez? Bai, osea, gidoi prozesu guztietan azkenean bakizu konsejulari edo, ez? Baina gero ere elkarrekin gidoiren bat edo beste idatzi dugu ere bai, ezen atera, eta, en fin, akaso igual etorkizunean ere berriz zerbait egingo dugu, bueno, baina bai, urte nahiko probetxugarriak, ez, azkenean. Nola nahi ere, irakurri izan dizut, uste, Argia elkarrizketa, Argia Astekarian egindako elkarrizketa batean, aipatzen zenuen zuretzako esperientzia bat izan zala, ez zala berez eskola zalea zu. Bai, karo, eskoletan gertatzen da, ezakit, ez, etorri ezberdineko jende biltzen dela hor, ez, ia zer gertatzen den, beste bat oso argi dauka, beste batek, ez, orduan, nire kasuan, urte asko txikitatik oso zinezalea izan naiz, eta ikusle porrokatua gainera, eta, bueno, ja nolabait ja eskolan, gutxi gora bera, batzen sensazio hori, hor gauza asko ja buruan zen euskala, ja, ez. Baina, bueno, nik goratzen naiz, Andoaingoa adibidez izan zela, batez ere bakizu nola esaten den gurasoei pixkat pozik ikuitzea arren edo, ez, zerbait ikaste arren edo nola, beti, ogibidearen kontu. Titulu bat lortu. Hori da. Eta, bueno, gutxi gora bera hori izan zen, ez, kontua. Baina, bueno, hemen Urnietan, Gaztanbiderekin bezala, Andoainen ere, batzegoen irakasle oso interesgarri bat, Jolanda ere gauza asko begiratzen irakatsi ziguna, ez, eta gauza kongi modu batean ikusten, ez, interpretazioak eta oso interesgarria izan zen zentzu hortan ere, ez. Bueno, lehen urratsa barrurantz eta isilean egiten da, nolabait. Inigo zure azken filmaren lehen motiba edo dala esango genuke, ez. Loiolako Inigo izpide edo protagonista nagusia da zure azkeneko filman, Loiolako Basilikan egintzan estreinaldia irailean. Eta nolabait ibilbide metaforiko bat edo metaforikatu aipatzen duzu nolabait konbertsioa gerra gizon izatetik humanismo ikuspegi zabal batera eraman zuena, ez? Ezakit ondo deskribatu dudan film. Bai. Nik urte asko neramatzan ja gai horrekin, pixkat paraleloan landu da, bakarrik gaian ikuste. Igual 7-8 urten eraman ja, holako zerbait egin nahian, gainera Loiolako Ignazioren figuranen inguruan, ze planteatzen zuelako oso pelikula askea egitea, ez?
modu aldetik ere, industriatik nolabait pixkat margenean, ez? Baina beti esaten nuen, bueno, igual hau moduriko berena da, ba, egoera berezi batean egitea, ez da. Batean joan zen urtean, bueno, lehen dela bi urte pandemiaren kontu honekin, nola batean denak etxean, ez, behartuta geratu ginen nola baitez, hor giltzapetuta, 500 urte atzerago pertsonaiari gertatu zitzaionaren antzekotasun batzuk bazituen, ez? Bueno, zauriaren ondorioz nola egontzen hor lau pareten artean gela batean, ez? Pixkate elbarritasun horrekin dola, eta hor batean burura etorri zitzaidan, momentua zela, ez, hori egiteko, ez, pelikulari oso margenean gainera, eta horri buruz, ez, bueno, naturaren lenguaia, denboraren, indar hori nola baitez, gizakien ekintzen gainetik edo, eta barne prozesu hori nolabait kanpotik nola ikusten den, ez, azkenean, ez, gu barne erritmoa dugu, baina gero kanpokoa azkenean da, gauzak neurtzen dituena, hori da pixkat, pelikularen nondik norakoa, ez? Estreinaldia Loiolako Basilikan egin zenuen, eta nolabait Jesusen lagundikoak ere nolabait bere modura antolatu zuten, bere egin zuten filma, esan genezake ondorengo solasaldian ikusi ala izan zen bezala, baina ikusleen artean batean, ez dakit prestatuta zegoen edo ez, baina eskualtza zuen Begoña del Teso, eta gainez lehenen filara zuen gana gertu dut zen, eta iaia zuen elenkoko taldeko kide bat bezala gertu zen, eta beti bezala, zuko ipatuzu gando egingo zine eskolako irakasgara, baina Begoñak lagundu zugun ere nolabait filma ikusi berritan, ez, zenbait gauza ulertzen, ez? Hor gertatu zen fenomeno bat oso kuriosoa, ia pelikula ere performance bat bezala izan zela, ez, pelikula proiektatu zen leku baten etzena zinea aretoa, eta nolabait, basilika, bueno, 500 urteren buruan, gauzak gertatu ziren lekua da nolabait, ez? Eta bazuen ardatz hori, eta pelikula arratsean proiektatzean, zine areto ez izatean, beti argi pixka kupulatik edo sartzen da, eta gertatu zen, arratx hori, nolabait, progresibo hori, iluntze prozesu hori pelikularekin bat egin zuela, ez da. Halako simbiosi bat egin zen. Simbiosi bat gertatu zen, performance moduko bat, eta egia esan, bueno, Begoñari oso esanguratxo iruditu zitzaion, eta gero kolokio egon zenean, hitz egite atera zen, ez da, eta batzuk, segurazki, agian, arreta, edo, bueno, ez dakit nola esan, ez? Batzuk adi daudenak edo batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina batzuk fijatu ziren, beste batzuk ez, baina hori ateratzea ongi egon zen, eta... Okerrez banago, etzan bakarra izan, ez? Altunak ez ote zizun zuri argazki bat bidali ere... Baita. Batzeon bat ere, baita, Asir Altunak ere, bai, santzian. Eta gero ere, hor gertatu zena, batean, bueno, bakizu, ezakit, ez, 50, 60, hamarkada horietan, jesuiten mundua, batez ere zine munduan, batean, bakizu, zineforum hauek oso famatuak izan zirela, eta batean, giroa ere, pixkat, bideo, ezakit, estilo, formatu pixkat zahar horretara itzuli zela, eta, bueno, romantizismo puntu bat ere ukizuen ere, ez, komentario motagatik, enfoke motagatik, eta kurioso izan zen, ez. Bueno, Jesusen lagundiakoek Inigori mirismena diotela argi dago, baina Begoña del Tesok zuri dizuna ere antzekoa dela esan genezake. Bueno, pelikula nahiko gustatu zitzaion egia esan, bai Mikel Insaustiri, nola berari, pelikula amaitu berehala erakutsi nien. Bueno, lehenengo filmetan ere nolabait, bai Biana eta Hil kanpaiaken, bueno, pelikulen nahiko zaleak zirelako, ez, eta bueno, pixkat ikusteko abertzi iruditzen zitzaien, eta, bueno, bere pixkat promozioari begira ere nola ikusten zuten, bueno, ez, ze baliabide zituen, eta egia esan, bueno, proposamena oso interesgarri iruditzen zitzaien, eta, bueno, Begoñaren kasuan konkretuki, ere, bueno, ez, gero estreinaldiko, ez dakit nola esan, ez, eskuzabaltasun hori ere oso eskertzekoa da, ez. Ari gara hitziten oso jende gutxik ikusi duen film bati buruz.
xehetasun batzuk eman beharko genituzke. Hau da, zu nolabait aipatu duzu industriaren bazterretik egindako film bat dela, baina ez dago ez elkarrizketarik, etengabe pertsonaia bakarra agertzen da, eta gaur egungo zine kanonetik begiratuta oso pelikula geldoa da, oso plano luzeekin, ez? Bai, nik uste pelikula bakoitzak ere bere ritmoa duela. Ezakit bakoitzaren begirada hor zer esategorik izango duen, baina adibidez nik uste dut hilkanpaiak ez duela zer ikusi handirik erritmo aldetik adibidez honekin, ez? Historiak markatzen du pixkat erritmoa, nik uste gainera, lehen Andoaingo, pasajea komentatzen genuen, eta nolabait, beti zoazela, ideia batzuekin, bakizula, hau, funtsezkoa badakizula, baina beti ikasten duzu zerbait, ez? Nik uste hori importantea dela. Ze azkenean, zinearen lau hau basikoak 5 minututan ikasten dira, nola filmatu, ze tamainako planoa, ze teknika, aktoren kontua, gauza nahiko basikoa dira. Denborarekin ikasten duzu pixkat bagaje hori, gauzak, ekintzen ondorioz, esperientziaren bitartez, eta nik uste gainera Inigo pelikula nolabait badoala nolabait hor era bat edo aro bat ixtera edo nik uste. Ze 3 pelikula hauetan, lan egiteko modu bat, enfoke bat, ere oso nolabait barnerakoia egon da pelikuletan. Eta nik uste ere, orain ja hemendik aurrera lan egiten nabilen gidoi batean, enfokea erabat ezberdina da. Nik uste ere azkenen historien mota direla, erritmo eskatzen dutena, erritmo mota hori edo eskatzen dutena, ez? Zu Imanol ere goen albiste bazara beste artista batzukin batera beste egitasmo batean sartuta zaudelako. Eta hortaz galdetu nahi nizun beste modu batera esan da. Nolabait Inigo filma ikusten, bai naturara eta lurrera hain lotuta egonik eta planoak hain paisaia hain geldoak eta hain margolan itxurako horietara. Ez dakit ez ote zinen horreren nahi gabe edo inkonsienteki gerturatzen Jose Ignacio Agorretaren margolanetara edo Peio Lizarralderen idazkera horretara. Begira, ni Jose Ignacio eta Peiorekin adizkidetasun handia dut, baina oso beraiekin elkartzearena oso prozesu kuriosisimoa izan da, ez? Nik nituen naturalki lehendik ezagutzen, baizik eta nolabait ofizioaren bidez edo, zinearen bidez ezagutu izan ditut. Biana estrenatu zenean, behin irakurri nuen, ezakitze egunkaritan, Peio Lizarraldi nortzen bazenekien. Repetit guatzen naiz. Eta oso, nire bere lehendabiziko novelaren oso zalea naiz, Epirikoloso Esporgesidez. Eta irakurri nuen, halako zerbait, literalki ezakit nola zen, baina antzeko zerbait, esaten zuen, nire novela bat norbaitek moldatu behar balu hori Imanol Raio izan beharko zen. Ze Bianairekin egin duen lana oso zer irutu zen, begira. Hori Txapen esan zuen, Txapen esan zuen, begira. Raio eta Kodal Mandoz biak aipatu zitu. Behar badan beste nunbaiten ere esan du, baina Txapen... Eta kuriosoa da, esaten du, begira, Eta hor gertatu zena zen, era berean, Andoaingon irakasle izan zen Jolandak, elkar laguna zirela, eta hor elkar aurkeztu ziguten, eta hortik aurrera ere, Jose Ignacio ere Peioren bitartez ere, ez? Eta badira konexio batzuk, ezakit estetikoki, formalki edo filosofikoki, ezakit nola esan, badaude bai elkar puntu batzuk, eta interesgarria direnak, ez, Jose Ignazioren lanetan ikadiez beti Tanizakiren itzala beti ikusi dut, ez, eta Peio Lizarralderen ere, tekstuetan ere nik uste ere hor badagoela ere bai. Existenzialismoaren kutsu handi hori, ez, eta nik uste ere, bai egia dela, nolabait lehendabiziko 3 pelikuletan, bai Bianai hilkanpaiak eta Inigon badagola marka hori oso argi eta garbi. Nolabait, Sastrakako proiektua nahiko berezia da, eta nik uste ere
hortik horren guzti honen konsekuentzia dela ere bai, ez? Pixka bat. Bueno, Sastraka, Maldeza, guain elkarrizketa hau entzun edo irakurtzen nahi dianak, prentxaren bidez jakingo dute dagoeneko egitasmo berri bat aurkeztu dela. Ez dalako ohikoa idazle bat, margolari bat, musikari bat, eta zure kasuan zinema gile bat elkarren artean nolabaiteko lan kolektibo bat egitea. Zure kasuan gainera, bitxia da, ze ikusentzunezko lan bat indezu, baina ikusi eta entzun egiten da, baina ez da bideoa, ez da zinema, ez? Bestelako ekarpen bat egin diozuzuk peiok eta horretak abiatutako lanari, ez da? Hor gertatu zena zen, behin, elkar, nahiz behinka egiten ditugu txangoa batzu mendira eta elkarrekin da, ez pixkatola. Eta itzuleran, Jose Ignazioren estudian sartu ginen, eta Pellok esan zidan, bota zidanan, batean, testu batzuk idatzi ditut eta ezagizu Jose Ignazio nola dabilen kuadroak txurroak bezala egiten. Esan zidan, ala, eta begira, ez, eta horrela zebilen, eta ezagizu ere nola Imanol Ubeda abestiak egiten dabilen, eta esan duen, begira, ze supergrupo bat egin dute hauek edo, ez, eta nahi barin baduzu, testua pasako dizkizut eta ia zerbait okurritzen zaizun, konpromesurik gabeta, karo. Garai hori zen, Ilkanpeak estrenatze hartzegoen ja, promozioa aurrean nuen, eta Inigo filmatzen nengoen ere bai, uda hortan. Eta, zan duen, ez daukat betarik, ez etarako denborarik ez daukat, eta nahi nuke baina ezin. Eta, gainera, kiston imminentzia zuen, asmoa zuten zerbait egiteko horrekin ja, eta, sentitzen dut, baina ezin dut, ez, eta hilabetea pasatziren, eta oraindik hor zelbiltzan, oraindik ezakigu, nola ingo dugun, eta esan dut, horrela, igual, orain askeago nabil, eta igual, eta, hor koinzituzun, alde batetik, testuak irakurri nuen, eta, inorez da kalterik ateratzen, oroitzapen batetik esaten du, testuetatu batek esaten du, garai hortan gebiltzan familia artean, nire aita Almadengoa da, Ciudad Realen, eta garai hartan, kapitulazio garai bazen familian, familiko etxea saldu behar, eta pixkat iraganaren puntu hori ez, ere bai, ez, eta gauza bat bestearekin elkartu zen hor, ez, eta esan, begira, aukera hona da, guzti honi nolabait, espektro bat emateko, ez, nola, eskaparate bat emateko eta lantzeko, ez, eta baina zinetik alden duta nolabait, ze nolabait, nik ez nuen hor filme bat ikusten baizik, eta nolabait, igual, sekuentzia fotografiko bat, edo mural fotografiko bat, hortik zebilen gehiago ideia, ez? Eta hori izan zen gakoa, ez? Egin duen 36 argazki egin ditun, eta guzti hori lotuta doa garai hartan, bertan, argazkiak atera nituen lekuan, grabatu nuen zuzeneko soinuarekin. Dela, kilkarrak eta oso soinu udako peto-petoa, ez? Eta bero soinu hori. Eta hori izango da, esposizioan nolabait, irudiak eta soinuak, ez? Nola elkar lan egingo duten kontzeptua edo, ez? Baiz, izan ere, anaiari entzun nion, CD-a entzun eta audio horiek entzuterakoan deigarria egiten zitzaion, entzuten zuena. Eta deigarriago egin zitzaion zure erantzuna, alegia, zuk erantzun zenion nolabait zinema audiotik abiatzen dela, edo zehazki nola soinuaren bidez eraikitzen dela zinema. Bai, begira, gaur urnietan gaudela gainera hemen Saroben, hori Mitxel Gaztanbiderekin ikasi genuen lehendabiziko gauzetako bat, hori oso printzipio fresonianoa da, Bresonek esaten zuen, ez? Soinu aldetik cine sonoro ha inventado el silencio, esaten zuen. Eta hori da, batez ere, kontzeptu bat, irudia, azkenean irudi batek soiltasuna du, ez? Ez du interpretaziorik nolabait, baina soinu batek gauza asko evokatzen ditu nolabait, ez? Ez dakit nola esan, tren baten soinu batek geltoki oso bat ebokatu aldizu adibidez, ez? Hor, lenguai ekonomia handia dago, eta era berean, irudi batek
nolabait erakusten dizuna, erakusten dizu, ez. Zentzu hortan, gidoi bat idazterako garaian, importantea da, lehendabizi soinuan pentsatzea, batez ere, zer kontatuko dugun ikusteko, ez. Eta kasu honetan, sastrankan gainera, zentzu gehiago du, komplementarioa dira. Ikusten duguna eta entzuten duguna, bi gauza oso ezberdina dira, eta ez dira sekula bata besteri zapatzen, komplementarioa dira eta nolabait elikatu egiten dira, elkar elikatu egiten dira, ez? Bueno, egitasmo sastraka Iruñan, hiriburuzagian abiatuko da jendaurreko erakusketan, ondoren Gastizera doa, ez dakizuk iraganean horrelako hori muntaia batean sartuko zinela pentsatzen atzen, normalean zinemagilean oso mundu bakartia da, ez? Jende asko egin lan egiten dezue, baina obra nolabait propioa izaten da, eta hemen nolabait proiektu partekatu batean zaudete. Bai, begira, zine mundua da, beti esaten zaigu zuzendariei, fulanitoren pelikula bat, baina azkenean gidatu egiten duzu, gauza bat baino gehiago gidatu egiten da, ekipo bati, talde bati, eta talentu asko daude hor kreatiboki lan egiten, argazkia, aktoreak, zuzendaritza artistikoan, eta bar, azkenean talentu askoren amalgama bat da, azkenean, zuk gidatu behar dituzu, baina azkenean medaila edo bati jartzen zaionean, nik uste pixkat ez dela oso justua, ez. Eta kasu honetan, elkarlan bat izan da, baina elkarlan paralelo bat, ez, individuala nolabait, ez. Eta nolabait proposamen komun baten inguruan, Pellonen testuak, esan nahi dut, ez. Baina askatasun totala izan dugu bakoitza, ze azkenean bakoitzaren aportazio pertsonala izan da. Orduan, oso modu ezberdina erabatekoa, zinean lan egiten den modua adibidez, ez? Erabat ezberdina, ez? Eta zuera berean rara abiz moduko bat sentitzen zara, ze zu lan bat egiten duzu, baina zure bizitzako momentu honetan ere beste lan asko egiten dituzu, zaintzari lotutakoak, haur txikiak, eguneroko lan bat, soldatapeko lan bat, eta baina era berean jarraitzen duzu bilatzen eta aldala aurkitzen, proposamen berriak egiteko aukera, dozine film berriak egiteko aukera, ez? Nola behizu rara abiz modukoa sentitzen zara edo ez duzu pentsatzen horretan? Ez, egia esan, gainera ez dut beti, ez dut sekula pentsatu bakizu beti, zuzendarien malditismo eta estentrizismo hauetan, azkenean, pertsonalitate zaila hauek eta gainera, nik uste rara abisa da, ezakit ez, zinea berez ja rara abiz bat da, ez. 20. mendeko arte popularra izan zen eta gaur egun aretoen mundua, ezakit nola, esan ikusentzunezkoen barneko beste zerbait gehiago dela, ez da, ez, lideratzen duena, ez. Orduan, hor seriak ere, plataformek, hor nik uste, zer esateko handia dute, begira, pandemiarekin gertatu denez, gorakada handia egon da, baina nik ez dut zer txarra bezala ikusten baizik, eta, elkar elikatzen diren gauzak dira, nik uste, ez, eta nik uste hor, gero denborarekin, boom hauek gertatzen dira, baina denborarekin azkenean urak ere baretzen joten dira, ez, eta, ikusiko dugu gero zinemak eszenario bezala ere, esan nahi dut, areto leku bezala, ez, ekintza sozial bezala ere nola evoluzionatzen duen, ero nola doan, baina nik uste zinegintza ere dela gauza bat nolabait voluntarioa, pixkat konbentzimenduz edo, ez, barne iniziatibaz edo egiten dena gaur egun, ez, eta hori uste ere aldarrikapen bat dela, ez, gaur egun. Dagoeneko elkarrizketan aipatu diguzu, baina pentsatzen dut zinemaren munduan jarrituko dezula. Dagoeneko horrelatu diguzu, ez nolaiteko etapa bat atzen utzi edo etapa edo modu bat eta beste modu bati ekin nahi diozula. Edozein kasuten ez duena nahi da autokonsientzia gehiagirik izatea nahi, hori bakoitza beti buruan dauzkagu gauzak, gero errealitatea bizitzak beste gauza bat erakusten dizu, ez? Baina bai egia dela, gai aldetik
ez dakit nola esan, historio aldetik, enfoka aldetik edo ja nolabait beste argi bat duela, ez? Segurazki ez, ja adibidez orain film berriak esan ez lanean nabil, bai, osea orain gehiegi ezin da esan, baina kontua da, ja, beste perspektiba bat ezberdina, ez? Segurazki, lehendabiziko 3 pelikule badute oso enfoke barnerakoia, argiaren ausentziaren inguruan ere bai, ritmo aldetik, ekintzen aldetik, ez dakit ez, gauza hauek ez, ausentziaren bitartez ez, eta ikusten ez dena nolabait. Baina nik uste ere gero ere norabideak, bizitzak buelta asko ematen ditu ez, eta azkenean bizitzak berak ematen dizkizu landu behar dituzun gauzak ez, hori interesgarria da nola kanalizatzen duzun guzti hori ez. Bueno, bi Anai eta Hil kanpaiak eta gero, goza dezagun Inigo zure azken lanaz, eta era berean Sastraka Maleza Ereinek argitaratu duen, ez dakit nola esan, artefaktua, liburua, zer da, definituko zenuke. Bai, egia esan, definizio, etiketa jartzea komplikatua da honi, ez? Gainera oso disiplina ezberdinetan lan egiten dugun laukide gaude, eta nolabait, muinean badu zerbait konpartitzen duena, ez? Eta, bueno, ja, portadatik beratik ja oso esanguratsua da, ez? Liburu potoloa gainera, eta nik uste oso zer esana emango duela. Hala izan dadila, eskerrik asko, zorionak eta zorte hon. Eskerrik asko, zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.